etorri miluzera. Egiro. Zermo zilazki? Oso ondo. Egiro ona, Bai, zurandu ondo. Baita ni ere, zer ondo. Egiro polita izango da, inauterietan ere. Bai. Aurtengoa garrapatu egin hau, jazki. Zera, zer Beti pasada? horrela mozorroa txukun jarri, aurten denborari bat ere. Denbora bari geratu zera. Denborari bat ere, momentuz, plana da, atera ergo duz kalera, kalez jantzita. Mozorrotzea, hori da mozorrotzea Donostiarrez, nolabait. Ba, mozorro bat ere hortan. Datozen lagun lehiakideak pasada, Ibi eta Idatzi, Eneko eta Abit, Ibai eta Oier. Bai, esatera nindoan, edo zer jasten zu Trapuzarren beti. jarri buruan. Libe Irati, zu pentsatu duzu mozorroa? Guainik ez. Ondino ez. Olita litzateke, olentzeroz adibidez, zakua irabazita. Bai, hori. Adibidez. Horretarako falta zaigu zakua. Bai. Gainotzeko daukagu, noski? Bueno, Eta bigotea. baita ere, hori nik utziko dizuet, nahi gauz. Vale. Laugarren saioa, 300 euro, Ondo. zakura gerturatu nolabait, gerturatu gara, lehenbiziko finala jokatuta. Ze sentsazio bikote? Ondo, ja, Pozik. esperientzia pixkat. Ondo, Borobildu borobildu dugu. Bai. Bueno, irabat igualez, baina... Bai. Ondo. Bazen hori. Bai. Eta 300 euroiekin? Ba, pisukoentzako... Sagardotegi bat, Bai. zerbait afari. Zenbat gara, kontuz, Bueno, Benito zion moduan zenbat gera, Zazpi sortzi hor. Bueno, jarri beharko dugu pixka da dixiago Bai. akaso, Ba, gaur. Begira, ondo. gaurko ere gehitu horri. Ondo. Horrez gain, Libe, bozorailoa, miluzeko bozorailoa erabiliko dugu berriz ere bioteknologia eta lana eta nola dago kontua? Hor da, hau. A ber, nire gure bat adazte hartu bere enpresa? Ni unaz propozik. Zein dira zure horrela, kurrikulumen ere jarri behar da, bereziki hona nahi zontan edo Ni bertute da, hau nian, ez ditut. deko takatxik nik. Bat ere ez, Bueno, kontratatu eta konprobatu, alatu, Iratizuk, esateko hori? Ez, ba hori, laneako prest, gogotxu, eta... Zuk akatsiko bai? Bai, batzu bai. Bueno. Baina, bueno. Norbaitek egia esan du. Bai, beitu, gaztiek, ganorazkuek, jatorrak. euskaldunek, langileek, ia ba, zer gehiago Kontratatu, guazen bat. Animo bikote, sorteo. Eskerrik asko. Eneko Taritz, zer moduz? Earki. 3. saioa, Bai. Osaba eta Iloba, gogoratuko. Gero honek bikotiek izaten dielako etxetik fab. Bai, egiten dugunak. bai. Ai, Karisma Osaba eta handia, Ilobak, bai. Aritz, ala ere, zenbat Osaba dako zuz? Egon, Zenbaki bat. Lau. Lau, ni uste Ondo. ama boste esan zuela. Eneko, zenbat Iloba dako zuz, holan bizitzan? Gitxi, bi bakarrik. Bueno. Bale. Binot ez dut galdetuko beste zer, Holan, zenbakiak Nahi izan gauzu die. sakondu pixka da horre, Zenbakiak izan die. Ederra dalako Osaba, Iloba. Kalkulatzen egon nahi. Baten adine eta bestina. Eneko, 29 urtegaz edo izan zinen Osaba. Aritzena. Ba, ez dakit. Edo txarto nabil. Oin berro eta zazpi dukaz, ba, ez dakit. Bai. Bai. Ondo. Kalkuluak nola egiten dituen ez dakit, baina beti asmatzen du jazki. Oso adino nadalako ize bat Osaba izateko. Kao. Eta tarte txikitsu eda be bai. Dinot eta gero lagun egiten die. Batera ospatzeko. Bai. Bueno, Baritz, zain egon gara 18 urte egin arte egin ditugu, eta ja miluzen gauz Osabagaz. Orain, esan duguna, dirutxue, zer egiteko erabiliko zu? Ondik ez dakio. Lehenengo esan du bezala afaxe, eta gero, ba, viaje etxon bat. Begira. Berko dugu. Nora Eneko? Elkarrekin edo? Ez dakit, ez dakit. Ja, Eneko dago, espero. Berak kudeatuko da, Baritz Ilobak zer esaten du, ez da? Ondo. Aritzeko ordez, gazta. Edo Osabagaz, edo lagunekaz, edo... Hori ni pentsaba. Geguaz edo... Nahi duna. Ongi etorri bikote, Bai, sorte hon. eskerrik asko. Eta bikote berria gurean, Ibai eta Gier, Gabon, zer moduz? Ondo. Ondo. Nondik gatoz? Legazpitik. Legazpitik. Bai. Eta... Non elkartu gara, Legazpin bertan, beti Bai. daniko lagunak, zein da zuen historia, mesedez? Txikitatik lagunak, Bai. barrian gare, baita jolasteu saskibaloia batea, txikitatik. Ta, Alegia, klasean, kuadrilla, saskibaloian, Dana. lob elkarrekin, Ia. bai, ez da? Parrandaren bat eta gero, bai, akaso edo? Ba, baino gehi. Saskibaloian, ze taldetan? Eh? Ze taldetan, saskibaloian? Legazpikoa. Andraitz. Legazpiko Andraitz saskibaloi taldea da, bakoitza ze postutan edo, Ibai? Bueno, ba, hau base, eta ni batzutan base, eta bestatzutan alero. Vale, oierre jokoa pixka bat antolatu, Ibai, ezker eskuin, Ezkerra nahiago. vale, oso ondo. Begira, hau ere ondo dago, ez da, esan nahi dut miluzen jokoa antolatuko bazenu. Naiz eta oier, itzabiltzan zu oraintxe jokoa antolatzeko momenturik onenean, ez da? Oin gutxi. Zer gertatu da? Ba, lesioa belaunen. Lesioa. Publikoa oso ondo. Eta zeintzu dira, perspektibak edo, aurrera begira?
Ba, foaingoz operoin baiate eta poliki. Eta dirua zer da hortarako edo Osakidetzak ordainduko du? Hori federazioak ordaintzen. Bale, oso ondo. Gainontzean, Ibai, ikasten. Formakuntzak eta ikasketak. Bai, Donostin kimika ikastet. Kimika? Bigarren kurtson. Bueno, ondo dago. Teknologia ere bai edo... Ez kimika. Batzu dira bioteknologia eta nazte dituzenak. Zu kimika puruak. Bai. Oso ondo, oierzu berriz? Nik ingenieritza elektronikoa. Ba, bikain, zoragarri. Eta zehaz norekin gatoz, ona? Bueno, dirua irabaztea pixkat. Ondo. Eta hola aldeuin bidai bat. Oso ondo. Norantzkoa ja, finkatuta daukagu, nora joan nahi dugun? Ez, oindik ez. Legazpi... Zumarraga, urretxu... Urrutigo. Urrutixeagoa dela. Beha zain edo, bale, ikusiko dugu. Animo, egotea. Ongi etorri, Eskerrik asko. Eta ondo entzun, Miluzeko zakuan gaur... Muga gain dituta? 30.600 euro! 30.600 euro. Bakizu zemat urteko estazten nire 30.000 euro kitxe? 40. Bai? Benetan? Bai, Bai. Gastatu ere bizkat egin du, orduan, ez da? Bueno, dena ere ez dugu kontatuko. Nik diru horrekin partzelatxo bat iratxeko kanpinan adibidez. Eta legutxarra, Ondo? Edo Lizarrakoan bestela. Lizarrati publiko gaur, Ondo? Bikain? Ibai Oier. Diru horretara iristeko lanien hasi beharko gara. Lepiziko urratxa, bai. Egin beharko dugu. Zeuentzat, ze proba aukeratzen zuie potokumiek? Ikusi makusi edo tribuaren berbak? Ikusi makusi. Ikusi makusi zeuentzat. Libe eta irati. Tribuen berba. Tribuaren berbekin. Eta nekotaritz, bertxotan. Oso ondo. Zoragarri. Libe irati. Tribuaren berbak espezialista egingo gara. Filologo tituluare jasoko dugu biluzen. Sorteon. Eta denpora. Gomitatu. Ganbera. Gomitatu. Ene. Gomitatu. Gonbidatu. Sinonimoa. Nire. Ene. Mentxa. Ganbera. Gomitatu. Gonbidatu. Nire. Ene. Mentxa. Kexa. Gomitatu. Gonbidatu. Nire. Ene. Mentxa. Bilatu. Gomitatu. Gonbidatu. Nire. Ene. Mentxa. Eskaxa. Lerratu. Irristatu. Arrangura. Ganbera. Gomitatu. Gonbidatu. Nire. Ene. Mentxa. Arrangura, kexa. Kexa. Arriskatu egin barra zegoen eta, egin gara. Bueno, libeko beste bi ere bildu ditu. 20 puntu beraz, zaio azteko. Toro. Zerbait. Markagailua utxean, noski. Horrenik lanean ezkara zita, baina alere eneko haritz. Bagara aberatxeak ez da. Izengo ezkaba. Bagara. Birutan? Bueno, akaso ez beste edo akaso bai, eneko? Ez dakit smart lokak eta ematen duen edo... Kejatzeko ez gaude? Ez. Txirritatxok ere ala dio, aberatxak omen gara eta hementxe argudioak. Ni ados, Bai. Itzak eta oinakor. Apaneko. Berba egiten egon. Gintezken. Bilboko alde. Zaharrean. Ele anitzez osatua. Da. Ipuin bat. Iparraldean. Fidatzekoa da. Euskaldunan. Bere hitza. Ematean. Altxor ugari. Ongi. Gordetan. Hizkuntza bakar. Batean. Bueno. Ze aberaztasuna. Eneko haritz zerpetzak ezuie? Ganorazko bertso bat osatu dugula? Bikaina. Bikaina? Bikaina nik esango nuke, be? Ia? Zer gertatu da? Bikaintasuna! Plas. Bikain. Egun puntu, Osando. opazuek! Zoragarri. Ibai Oier, zegoen txantor duen. Ikusi makusi, zerri bai, onak zarie, etxetik eta? Bai, bueno, ematen dugu bastante. Ederto. Zeuazita, okerra badau Oierren gana eta buelta gero barriro. Animo zuek, Karraskariak datoz. Sagua, arratoia, hamsterra, urtsintxa, erbia,
Untxia, kastorea, igaraba. Igaraba, ibai. 8, Kastorea, 7, arratoia, 1, sagua, Bat, untxia, 4, urtsintxa, 4, hamsterra, 3, erdia, 5, igaraba, 8, kastorea, 7, arratoia, 2, sagua, 1, untxia, 6. aupa! Ondo! Saskibaloian ere maila daukazue? Puntu, bikante, ondo! Entrenatzailea etxetik. Ez. Pibota zu, saskibaloian gitxienez. Ni joko antolatu egiten nuen maite ere, Zuk? Bai, base jartzen induten, ez dakit. Besterako enuke balioko, ez dakit banik. Ondo. Libre zegoen lekuan antxeni. Hemen be antolatzen. Bai, ez da. Antolatzen, joku banatzen. Libre eta irati hartu lekuan mesedez, hori da. Eneko, eta nik ez taldea. Arbitru zara gainera. Baita ere, den nahi beharra dagoen. Bueno. Erne, denbora. Lo. Ez, lo. Hori, beraz? Antifasa. Ez. Lo inezin de, insomnio. Bai, oso no, insomnioa. Erratza pasatzen, garbitzen, lexue. Bai. Robota, rumba. Bai, garbik eta robota, bai. Garbik eta robota. Oso ondo irati. Igeri. Kararie, lasterketa, itxas lasterketa. Bi gerilari. Bai, lasterketa, bai, beraz naute. Asmatzen ondo bai egiten, oso ondo. Libe irati oso ondo. Robota irati, pixka bat. Sekulakoa, Oso ondo, Iazuk? Ni nahi dut etxean horrelako garbitzaile bat, bikain. Bikain, danak iruroina pondo. Igeri lasterketa egingo bagenu, libe irati? Bai, Igeriketa egiten nuen orduan. Ja. Hori trampa da lere horrek ez du balio, Home, umetan, joaten dira umetan. Eta gero? Kao, ba. Guau, irati, oso politxe da, igeriketa. Bai. Ze estilo? Disfrutatu. Igela. Bai, Ai ba, Egira. ondo. Eneko haritz, nahi duzuen estiloan, baina emitio batzuk egin, mesedez. Estilo librean. Hori bai, eta gero, bestaldean. Ea bazer datorren, bigarren erronda, denbora. Bihotza. Taupadak. Karta... Bai. Amodio karta bat. Bai, oso no, maitasun gutuna, oso no. Jan. Espageti. Bai. Jode. Abestu. Ez. Bertxo aurkezlari. Grabau. Zine. Entrevista. Bai. Entrevistadorea eta entrevistatzailea. Non Platoan. Ez. Kalean. Bai, beraz. Entrevista, kaleko entrevista bat. Bai, nola deitzen zaio? Osa, entrevistadorea eta entrevistatua kalean. Bai, uste dut. Venga, erreportaria, oso ondo. Bai! Erreportari lana gogorra, Bai, ez da. Bai. Bereziki nik... jaiak. Horrelako saioetan jende pila bat eta... Saio danatan, etzaitu alte gustatzen. Pentsa, aritzek momentu baten... Bai, hemen gozo daude. Momentu baten aritzek ere, esan du, nik ere nahi dute reportaritza. Jode, mikroak kendu, sekulako borroka batean. Galdera laurotzat pertsonala. Maitasun gutun bat, papelan idatzi zu inoiz? Nik inoiz. Ez. Gutun bat ez. Gutun bat ez. WhatsAppak bai. WhatsAppa bai. Maitasun, bai, WhatsAppa bai. Aritzeneko? Eneko? Guk bai. Sarra unarileko zagaldezka? Bai. Ba, ez. Ez da ere, Udalekuetan bez? Ez, baina... Ez, Hortan eskaxa izena. Bueno. Ni bai. Bai, Eta ez zuen ulertu zu. Letra txarra nik. Nik barrenak askatu biluztu eta bera ez dut ulertzen. Jo, nik horremez dagoet artxibadore baten... Jasotakoak. Iruroina puntu, ondo. Idatzi, bai. Idatzi unero. Nik bati... Idatzi unero. Bota nion perfumea. Ireki eta... Segulako. Ibai eta Oier, hartu lekua mesedez. Libe eta irati bestaldean. Nik uste du perfumearekin letra ere pixkat. Borra. Bai, lausotu zen, bueno, dena txarto. Demora, animo. Gorila. Tximinoa? Bai, Tximoa. tximinoa. Sujetadoria. Bikinia. Bai. Hau da.
Mina, larrialdia. Ambulantzia eta zauritua. Ba, eta bata? Ambulantziko gidaria hori eta bai. zauritua. Jaro badaki Oierrek lesionatuta egoti Bai, ez da. Oier lesio da. Bai. Hilabete hainera batzan, papera prestatzen ez da? Nola izan zen, Oier? Ba, kontratak egaten, kambio direkzio bat inun eta lurrea. Dios! Momentuan horrela aldatzen hasi, zehanka da? Ezkerra. Bueno, oin humorez hartu bier, gero iristen dalako momentu egin oso, espadoten egin hau, espadoten egin, bueno. Humorez hartu, eta gainera, 60 puntu zuentzat, puntuz behartu. Oso garrantzitsua, humorea eta osakidetza ere bai, Osakidetza ezinbestekue. Libe irati, eroglifiko batzuk. Eroglio, bestela, elitzateke gure lantaldien egongo. Jo, bereziki eroglio. Erogliok laguntza medikoa dugu, eta osasun publikoari esker. Eta ez zer gertatzen? Ondo. Noski ba? Libe irati, lehenengo eroglifikoa. Animo, denpora. Usteldu egin da. Ana. Bale? Ana laba. Hor, piezak hor dauz. Ana ba? Ana basua. Zua ez, esan zulen. Ana laba. Bale, bestera batera? Ana bala. Ez, bestera batera? Ana ba? Dala. Banana. Ordena. Ana laban, laban ana. Laban ana. Ana goitea ikusten dugu. Eta lakenduta, banana. Daula, bale. Laban ana. Daula. Ez ana laban, Laban ana da. Zer zan? Ez ana laban, ez laban ana. Zena ondo, Nik ere osakidetza ezarri nizue. Libe irati, bigarren eroglifikoa denpora. Hautsi dut lasterketako. Garkoa. Ez. Ko, zu. Bai, ez, zu ez, garrez. Rekorra. Bai. Errekorra. Bai. Joko erdiako raia ikusten dugu erretzen. Errekorra. Oso ondo. Kostate irati nola izan da. Oso ondo 50 puntu. Ondo. Beneko taritz, errekorra egiteko prest, gaur bemiluzen. Eroglifiko danak. Aritz, baina... Asmatu gabe aritzen. Aritzen jarrera daia, osabak asmatuko du, beraz. Zuk asmatu, ea. Ni asmau jat. Bai, hori. Aritzen zate, lehenengoa, denpora. Etxean astu dut. Pita. Bai. La pizza. Bai. Ondo. Lanuta ikusten dugu baina pizza bata. La dauen lekuen, la pizza da. Jarrera kontua, Aritz. Bai, la pizz. Xavier. La pizz, superfana miluzena. Gure bai, miluzenak ez, da la pizzenak ere bai. La pizz, eta gero batera eta geratzen gara nien, sakuen eta patatoz. Bai, banatu, bai, emon, bai. Orduen, ondo. Xavier, etorri zu bestela? Ni superfanan jakenak bai berana, orduen, win-win. Bale, eneko Aritz, bigarrena, denbora. Kaltegarria da. Tabakoa. Oso ondo. Oso ondo. Eta lokailu bata, eroglifikoetan, abakoa, eta Aritz galdetzen enekori. Zer da abakoa? Ke ba, jarrera kontua, bazeki, baina esan dugu, osabak asma, ez da la pizka bat, berak ere ez da. Egun puntu bikote, oso ondo. Ibai eta Oier, eroglifiko bat zure aurre egiteko pre seguru. Bai. Lehenengoa, hause, denpora. Gizon hori izan zen. Ia. Bale? Eroa. Bai. Piezakor. Eroa. Eroa nor. Mr. Bean. Bale? Bin baderantzunen esati eroa be bai. Bine. Bale? Nora? Ari? Binkara. Bai, ai. Piezakor ditugu. Kara bai. Eta holan hasiko gara. Kara, bin, eroa. Gizon hori izan polizia lehi ez da? Karabinieri edo izango da? Bai. Da bi Mr. Bean, Ja. bat eroa eta besti eroagoa. Noski. Kara, bai. Bin eroa zer? Bin eroa zer? Ze hona, a ber. Osa, Mr. Bean ja hola bada. Da ja eroa. Eta kroketa bajaten gainera, ez da? Gozagi, eroglifiko bakarrean. Ibai Oier, hau harintxu eta asmatuko. Bigarrena denpora.
Mendia igo dut baina. Ene, Bale? eta nekea, nekatuta, kea, Nekea ez. Igo dut nekatuta, Ai, Nekaturik. ez. Zer da? Ai. Nekez. Bai. Hori neonaren zeinu kimikoa nekez. Nekez. Ai, pena. Iruko marratik bi jaurtik eta biak kanpora, Punturik ez? Pasai, badatoz eta cheerleaderrak. Ondo. Biruzeko eskuaren deia darra, Jan Andreok. Aurrera. Hau bazue! Venga, hau bazue! Aurra ba, Libe eta Irati, lehenbiziko eskua. Aldatu da, jada, ez da drogatzen. Asko sobeto. Bueno, bai. Nola du izena argazkian agertzen den dantza motak. Beste ontzako gehiago, zitzaren dago. Samba, salsa, fogo edo kankana. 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 Bakizuzuk hori. Kankana? Ven a bailar, kan. Pena, ez da ikusten. Hemen, maiazpian egiten dugu ondo, gerritik gora, Txalo, Bueno. Ni kankana ez, baina fogo dantzatu nuen Brasilen. Zelan. Eta da, horrela hemen agarraua eta izaten dagoa, estilo horretako bat Brasilen, bai. Bokala, bikot. Bai, ez da, barkatu, gu bitartean, gure kontutan da. Aurrera. Zeitz estali dugu Mikel Garikoitz eta Denaliren kantu honetan. Biderragorik ez da zu baino, zeurea dut nola ba. Bihotzian, petxuan, begian, buruan. Zeurea dut. Bihotzian. Heneko eritz. Begian. Begiana. Zeurea dut. Begian argia. Ona? Heneko eritz, bokala? Ondo pentsauta. Bueno, ez dago. Ez da Hori badakigu. Arrastu dabe bai. Bestia oso polita, Ondo, bai. Nola deitzen zaio argaziko olagarroari? Bitxia hau, Gonazpiko olagarroa, untxi olagarroa, asto olagarroa edo dumbo olagarroa. Guau. Nola da? Dumbo olagarroa. Ondo? Gonazpiko egin kontuz, Moztu, tentakuloa moztu. Bai. Bai. Entzun, dauzelan zaten da? Patatekin eta... Ez, bai horrek errot txikizek. Afeira, ez dakit. Bokala? Libe irati? Oso salien, nahi, Olagarroa ona, Olagarru, Aurrera. Oso eskarrati ez. Bai, egia da. Guau! Bai, ezagutzen nola du izena, entzun duguna bezlariak, Carla Bruni, Vanessa Paradis, Nelly Furtado edo Inna. Inna. Triplie, Carla Bruni, zeleke? Kanpora joan da, irukoa. Vanessa Paradis. Ona! Momentuko itkela, hau, bitu, nik hau jarraitzen nuen. Egon zan, hau kantoten, Lenny Kravitzegaz. Eta gero, Johnny Deppegaz, jo zen. Benetan, Beran aginen, bai. Bokala, bikote? I. Aldatu da, jada, ez da drogatzen. Probatu nahi duzu edo? Azken errondara bestela? Bai, saiatu? Libe irati? Badakizu? Saiatzen gara. Bota? Benetan taberna kitxi, orain... Arazoak, aseran, bintzat. Asieran? Bai, laburra da hitza. Libe irati. Nola du izena, Errusian erabiltzen den diruak. Ruloa, rususa, errubloa edo dubloa. Errubloa.
Aha. Sekulako aukera orain. Bokala? Eta askatu ingo du. Lehen tabernak itxi, orain krosak ireki. Hori ere droga da, Oso tipiko, Kontuz, Zuzen. Komodina. Libu eta irakurri. Edo, mendila zerketak. Hori. Ondo. Eneko, aritz, bigarren eskua eutxi, puntuei, komodinari. Nik ez dut berarekin nahi, nagusi. Nola da izen argazkiko aktivista indigena Guatemalarrak. Imelda Marcos, Mercedes Sosa, Rigoberta Menchú, Rosalina Tuyuk. Imelda Marcos izeleike. Hori Marcosen enbastea zen, diktadorarena. Ibai Oier. Mercedes Sosa. Gure abeslaria. Gracias a la vida. Rigoberta Menchú. Noski eta Nobel saria eta guzti. Dauka Rigoberta Menchuk. Eneko aritz entzun, kantua? Balizarra, Ba, nola du izena entzun dugun abeslariak? Desideles, Kate Ryan, Lorin, Bananarama. Desideles... Ai, boias, zan hori. Ibai Oier? Loril. Kate Ryan. Ondo, errebotean ondo, Lorin, Eurovisioneko, Bai, hori da. Bai, ondo dago, Bokala? Hori da. Ondo. Bale, ez dau. Mundu paraleloan gaur. 12 points guri, bai. Eneko daritz. Beste galdera bat. Nola du izena, unanuko inauterietan ikus daitekeen pertsonaia honek. Motxokorroa, momotxorrotxa, mamoxarroa, mamuxarra. Bai? Dudan baina... Bota? Mamoxarroa. Ondo. Ondo, Neko. Eta bokala, zuek orain. Beste abestitxu bezuentzat, Eneko aritz, entzun. Zure eskuen kimaldaketak azalean inortu dizkit nahiak. Oso kanta politxe da. Bai? Norena da entzun dugun kilima aldaketa. Kantua, norri izan da Petxi, Mikel Urdangarin, Iker Labroba, Rafa Rueda. Markau, Iker Labroba. Oso ondo. Barkatuta. Bokala? Bai, barkatuta. O. Txarra. Azken galdera? Bai. Animo. Nongo gaztelua da? Amaiur, Xavier, Andurain, Muñatoiz. Amaiur. Bikain. Eta, azken bokala? Porque diete guen. Usten, ona. Talde lanean, txarra. Usten, ona. Ona dena bakarra. Dera. Oh! Dera da. Ustez. Talde lanean txarra. Ona bera bakarra. Ustez ona bera bakarra. Komo dinik ez? Zelan zan hori? Bai, zu bakizu taldean lan egiten da? Ni bai, baina toto hauek ez. Ibai eta Oier, talde lana, Bai. Animo. Ez du egia bat bera ere esaten. Ze ospetsuri egin diogu Zuma, Meryl Streep, Sharon Stone, Pamela Anderson, Melanie Griffith. Hau da? Sharon Stone. Meryl Streep. Ondo. Bokala? Ibai eta Oier, entzun. Ta beti bezala bukaudet ikusten
Pixugak uste Justen biskik, zua bezengo nukenik, Hoxe ikusten azten zaizkit pena guzti. Pisukeak uste justen biskik, sekulakoa. Norena da, kerobia, kuraia, keu, kaukorikura. Pisukeak uste justen biskik. Bikote? Kerobia. Kerobia? Ba, ni osaba. Así que, kaukorikura. Zure osaba da? Behar dut denbora bizka eta hau prozesatzeko, Galdera asko egiteko, gero egingo dizizut. Ondo dago, osaba, ondo dago? Oso ondo. Jode, makina, nola du izena? Mikel. Opa, Mikel, Eta izeba ere, bai, ez da? Eta izeba olatz. Aditzen dira Mikel eta Olatz. Guau! Ola izola, besteak beste. Zer da, osaba honen kluba? Bai, ez da, egia esan. Zer, ramen, mantxon, neko, ondo? Jode, osaba, imaginatu. Ze gabonak, ez da? Hombre. Bikain. Ibai, oier. Animo. Inauterietako zein egunetan joaten dira zubietako joaldunak Iturenera, astelen asteartea larun bata igandea. Iganden. Erotean eskak. Asteartea. Astelena. Hori bai? Bokala? Horik ezago. Ibai, oier, entzun hau. Guau. Guau. Nire bizitzan eukidot tarte hau egunero entzuten. Bai, ez da? Urtietan. Ze talde da, bikote? The Police, Chicago, U2, Foreigner. Ubi. Bai. Gero bono da bizka bat. Itxi, bono bat ezartu, igual da. Bueno. Igual da. Ibai oier bokala. Obrat artista, berriro. U biren U, ondo. Eta? Ez du egia bat bera ere esaten. Zeote da? Zuk maiteko ninduzun ni. Azten bana nahi. Ba, zure gaztelako kasua da. Edo zer egiten. Ez konparatu jaskita bono, ez da? Eta... ikusiko? Bueno. Bueno, ez konparatu, klaro. Hori ba. Ibai, oier, zer? Azken errondara ba, beka. Ze hiriburutan dago Argaziko plaza, Bilbon, Baionan, Gasteizen, Iruñean. Bai? Baion. Osa, Gasteiz. Bikote? Gasteizen? Iruñan. Bai. Bokala? I. Eta askatu ingo dugu. Ez du egia bat bera ere esaten. Azalpen gehiagi eman gezurretan dabilenak. Egia, ote da? Bai, egia, osondo. Zango dina! Bigarrenez, libe eta iratik. Ba, markagailuak bi komodin banatu ditugu eta biak eskuratu dituzten libe eta iratik irurun eta bi komodin enekoaritz lan eunda berrogei, berrenda irurogei, Ibai oier. Ez daukagu ez terrera bakita. Hala ere, edo zer gerta daiteke sorteon, hiru taldei. Lapurtarrak dira zein da zuzenan galdetuko dugun, lehenengo errondako galdera. Libe irati zebe kasita, aukerak. Bixente Lizarazu, Eulalia Abaitua, Joanes Leizarraga, Amets Arzailuz, Tom Lizarazu, Maialen Arzailuz, Eneko Bidegain, Itxaro Borda, Edurne Azkarate, Patxi Garat, Maian Etxoperena. Libe irati. Bai? Patxi Garat. Kantautorea. Eneko Aritz. Bixente Lizarazu. Futbolaria, bai, Donibane Loizune jaioa. Ibai oier. Amets Arzaiuz. Endaiarra, Maialen Arzailuz. etxe berean, noski. Eneko Aritz. Itxaro Borda. Baionan jaioa. Ibai oier. Edurne Azkarate. Oiongoa da Arabarra. Libe irati.
Eneko Bidegain. Idazle Baionarra, bai. Kazetaria. Eneko Aritz. Joanes Leizarraga. Beskoitzen jaioa. Eta bere Biblia, bale. Libe Irati. Komoina. Bitik bat, za? Magiane Txoferena, Endaiarra, 150 puntu. Bulego asko itiarra eta bulalea abaitu Abaitua. argazkilaria bilbotarrak zielako. Eneko Aritz, bigarren errondan zeuek erantzuten hasita, zitrikoak dira. Uglia, anaka, limoia, lima, laranja, pomeloa, mandarina, kalamansia, kabosua, sagarra, udarea. Limoia. Bai. Ibai, Oier. Lima. Libe Irati. Naranja. Eneko Aritz. Pomeloa. Zer garratza hau? Bai, oso. Ibai, Oier. Mandarina. Onak, Clementinak. Bai, neguan eta. Libe Irati. Anaka. Irungo auzo baten izena da. Anaka. Eneko Aritz. Kalamansia. Filipinetako zitrikoa, bai. Ibai, Oier. Uglia. Azken zuzena dago. Kabosua. Zitrikoa. Japoniarra, bai. 150 puntu. Ibai, Oier. Hirugarren errondan. Moriarty ekoiztetxearen lanak dira. Handia, Loreak, Marko, Komando Marmitako 80 egunean zarautzen erosi zuen, Lucio, Betiko Gaua, Mateoren ama, Aupa Etxebeste urrezko eraztuna. 80 egunean. Oso ondo, bi emakumeen arteko maitasun historia. Libe Irati. Loreak. Zoragarria. Eneko Aritz. Zena da Nagore Aramburu. Ba. Lucio. Donostiako zinemaldian, estrenatu hau. Da Lucio Urtubiari buruzko dokumental zoragarria. Ibai, Oier. Aupa Etxebeste. Asier Altuna eta Telmo Esnalek zuzendu hau. Libe Irati. Handia. Amar goia jaso zituen Handia. Sagardoi, ze pelikule politxe. Altzeko Handiari buruz. Marko. Hauxe berriena. Oso ondo. Libe Irati. Betiko Gaua. Hau Handiak berak, Eneko Sagardoik zuzendua. Eneko Aritz. Seguru gara, eta. Urrezko eraztuna. Kirmen Uriberen poeman oinarritua. Planto egiteko aukera edo osatu? Bueno, bardin izan behar da, ez? Bai, ez da. Segingo du. Ota. Komando Marmitakoa, be. Eta... Horixe, oker bakarra, punturik ez. Izen horrekin ezinezkoa zen. Hori ba, nola, hau espina ba. Hor espina gutie. Marka gailuak, 510, Libek eta Iratik, Eneko Aritz, 580, osondo, 260, Ibai, Oier. Ibai eta Oier. Jokatu dugu. Bai. Saskibaloian bezala xe, batzutan irabazi bezetan galdu. Baina merezi izan du? Bai, esperientzia ona. Bai? Bai. Zeu zaizu Ibai, gehien zuri? Mimika. Mimika, begira. Albiste hona dituz, hori etxean ere, egin daiteke, nahi adina aldiz. Oso jatorra aritu zarete. Eta eskerrik asko etortziarren, mutilek, Legazpiko Saskibaloi talde, ikusi nahi dugu hori, Bai, bizita ederra izan da, batzuek, eskerrik asko. Barriko esker. Ez dago errata, Ni luzera iritsi eta aurrera egitea. Baina laguntzu egin die. Bai ba, Libe Irati, Eneko Aritz, etxean bezala xe. Bai. Bai, orain arte dena ginen lagunak noski. Tartean soka bat jarriko dugun arte. Eta hor tira, besterik ez egin behar. Libe Irati ondo? Bai. Bai? Estrategia zein da? Urten. Asmatik. Vale, oso ondo. Eneko Aritz, zer diozu, Emate ikurdina gorrixek zuerti matezuk eta. Bai, hori da estrategia egia. Ondo. Egin apustu, gorria laurdik, gau biek irabazteko aukera. Ez atxarra. Neskak puntu gutxearekin zuek, erantzuten lehenak. Guazen beraz, soka tirara.
Denbora. Ze herrialdetan da ofiziala sanskrito hizkuntza? Arabian. Indian. Zenbat begi ditu Bob Belaki telesaileko Planktonek? Bat. Bat. Ze esan nahi du lito aurrizki edo atzizkiak? Lito. Paso. Paso. Harria, fosila. Zein da Ameriketako Estatu Batuetako drogaren aurkako agentzia? Paso. Dea. Zein mendetan hasi zen lehen olatu feminista? 19. 19. Zein da taula periodikoko elementu halogenorik pisutsuena? Nitrogenoa. Astatoa da. Zein zen eguzki sistemako 9. planeta 2006. urtera arte? Pluton. Ondo. Medikuntzan, nola deritzo gorputzeko temperatura ohi baino altuagoa izateari? Paso. Sukarra. Zein zentzumeni dagokio optiko hitza? Begei. Osa... Ikusmenari. Ikusmenari, ados, bega. Marga. Nola deritzo animalia hilak disekatu eta kontserbatzeko arteari? Disekazioa. Taxidermia. Non jaio da aurra Pello Josepe tabernan dala? Etxean. Larraulen, zein herrialdetakoa da Chapel Roan abeslaria? Inglaterra. Estatu batetakoa da. Kostaldetik zenbat miliatara hasten dira nazioarteko urak? Zenbat? 200. 12. Britania handiko ze lurraldetan daude Highlandak? Eskozian. Bai. Biziduren zein erreinutakoak dira itsas belakiak? Landareak. Animaliak. Zenbat herrialdetan banandu zen Txekoslovakia, 93an? Bi herrialde. Bai. Gizonek baino zenbat saietxe zur gehiago dituzte emakumeek? 4. 0. Zein herrialdetago Hego Sudanen iparraldean? Ipar Sudan. Sudan. Zenbat urte beteko ditu aurten Bilboko kafe antzokiak? 30. Sudanetik sortu da. Sudan eta Hego Sudan, baina. Beste da Sudan. Libete iratik ere, bueno, tiratzen ibili gara. Bai ba. Ondo? Apurtxu bet. Apurtxu bet. Gaur ezin finaleraino iritsi, baina esango dizuet, veteranoen leku hartuta bosgarrena izango da hurrengo, eta oso miluze finak. Hau pasue. Babikote! Arte! Hau litzateke abestia balitz alegia, osabailobak platoan daude. Finalean daude. Osabailobak finalean daude. Finalean daude. Finalean daude. Bai. Bueno, eta zakua? Zakua. Zakuan. 30.006 euro! Oso ondo! Ondo, Berrogei urteko lana dago horre. Esan dugu, partelatxo bat kanpinan edo. Badago lekurik, Lizarran? Bai. Horrelako harrera egin da, joango, gara, opa Lizarra! Animo! Etxeko ideialdi gurekin bat egiteko, esate baterako, Bai. gure txien. Bai? Gure txien. Gure itxe zaunek, aurton, 80 urte ingo dauz. Zorionak. Humberto Serrano, 80 urte ingo dauz. Serrano jauna. Serrano terratik bigarna da gainera. Bost jota, dira horiek. Bai. Da beti da bil, 80 urte, zer da ba, 80 urte. Sasoia bai, za? Sasoia bai, kristona. Eneko aritz, 80 urte. Galdetu egingo dugu hori, Musikariekin egingo dugu jolas, eta galdera izango da ondo pentsatu, 80 urtetik gora dituzte. Tempora. Stevie Wonderrek, bai edo ez? Bobby McFerrin? Liza Minnelli? Neil Young? José Feliciano? Ramón Martí Corena? Diana Ross? Caetano Veloso? Nancy Sinatra? Joan Baez? Mick Jagger? Egiaztatu egingo dugu. Sei akats daude.
Seiakat. Eman egin diozu hasieran. Ia estapen bari geratu gara. Bai. Agortu egin dira. Eharra. Vale. Eneko Taritz, urrezko galdera. Ondo begiratu zerrendari. 2008ko Donostiako Jasaldian jo zuten bik denbora. Nortzuk, Euskal Herrian Jasaldian. 2008an. Eneko Taritz, zer? Estrategi bat hasi da, gero... Bai... Estrategia eskorra. Eskorra. 80 urtetik gora dituzte, ez Ramon Martikorena, esate baterako. 82. Iribarrepe bai. Goretzau 80 zabinien, bizeka hartu ziren. Bi mito. Bai, eta Benito, eta bai. Diana Ross. 80 urtetik gora eta Flowa, bai? The Supremes taldeko izarra handia, martxoan 81 beteko ditu. Nancy Sinatra, Frank Sinatraren alaba, bai? 84 urte ditu, Stevie Wonder. Espaldiko, To say... Ezesko eremuan Stevie Wonder? Oso guapo dago, Bai? Bueno, oso sasoiz. Segi orain, Berak ikusi ezarren, gehitu orain gainera, Oso sasoitxu dago. 74 urterako Bai, hori esatera ninduan. Oso gazte dagoela, sasoiz. Neil Young, hau beti gazte. Ezesko eremuan zuzena da? Beti gazte, edo beti jaun, lagunentzat 79. Hortxe mugan, Bai. Liza Minnelli. Kabaret, badakigu nordan. Liza Minnelli. Money. 80 urtetik gora. Zuzena da? Opa! Beira, hau ere, Liza, bai, 79 urterekin, Bobby McFerrinek 75, Jose Feliciano 79, Hortik aurrera baiezkoa merren dituen, Caetano Veloso 82 urterekin, Joan Baez 84ekin, eta Mick Jagger 81 urterekin. Mick Jagger rumieko kitzen ganera, Hoi izaten genuen, ez dakitela etxean painalak norena diren. Egiteko gaitasuna badako. Bai. Egiteko gaitasuna badako. Baina ez egin, igual. Zuek egin, lasai, aldan hartien. 250 euro. Ondo, Eneko Taritz. Oso ondo. Naztu gara purtsu bet eta izan dugu arrazo txiki bat bai. Baina 250 euro eskuratuta, begun ona, 1000 euro, asko zobie. Izango litzateke, hau. Urte bat, aipatu dugu, 2008 eta Donostiako Jasaldia. Nortzuk egon zeiren galdetu dugu. Joan Baez, aukeratuen artean. Zer? Akordurik edo, Eneko? Joan Baez Euskal Herrian ibili zela? Ke ba, ez izen da, gitxigora bera. Joan Baez, ikusiko nuke nik hau, zuzenien, Baiezko eremuan, Donostiako Jasaldian, bai? Lleva, vale, Elizabeth Di Masterrin, don't worry,
hori da, hori esango ditu ere, don gorri bizakin, ez da finalik inspiraziona izanak azte baina, 500 euroziona dira, 6 hortan, apo bikote. Eta, etxeko guzti, musu